jokatuko dugu. Inguruko izungura da pirata eta altxorraren kutxa. Belarriak eta begiak ireki eta astera goaz. Itxasontzian zeudenak eta irlara joan ziren. Irlatximoak zeuden, ez zioten pasatu. Tximuaren atzean altxorra zegoen. Txuruak lurrera bota zituen biltzen eginda piratak. Piratak altxorra hartu zioten eta altxorraren kutxa korrika egin. Piratak altxorraren atzetik joan ziren, baina ez zuten harrapatu. Oiartzungo lagarroa apuntatzen eta altxorra eraman zuen. Urdeak kendu zioten altxorra lagarri. Itxasakoak hori ikusita txalokatu ziren. Marakel, ez dezu erakutsi. Izurdeak itxasoa joan ziren eta pirata atzetik jarraitu ziren itxasontzian. Herriko xarman garriena bi gizonek nahi zuten jabe izan. Piratak eta altxorraren kutxa poz-pozik bizi izan ziren. Ezinezkoa da jauntxoa dairetzat maitia, orduan negarriak denak ziren maitasun ukatuarentzat. Jauntxoa dator ire esku bila, marinela Irlandara doa.
txik ez zirenan. Etxean txintxo ibiltzen dana eta eskolan txintxo eta etxean gero sorgina birulina bezala? Baina gehiago. Unai ere bai, Isabela ere bai, nire gelan badaude batzun batzien. Zer du ene Hori bai ezaguna, ez dela? Aitana, zer esan nahi du horrek? Seguro badakizula, ez? Zu bai, venga, ezinezkoa da. Jauntxoaren emaztea zara. Gaur egun oraindik ikus dezakegu. Alaba ura lehioan. hori bai entzun dezutela eta bestia eta dana dago, ez dela? Hori bai hori seguro badak. Aterik ez dagoenean zagoan. Entzun dezute? Bai, entzuna dezute esan hori? Ez? Ba, orain Gurasoak edonerenok ez baldin badaude umeak desmaltratu egiten gara. egia da hori? Gurasorik ez dagoenean etxean edo aztentzate egin berrez diren gauzak egiten ikusten dugu, ikasten dugu. Oso ondo nekari. Zuzagoeleari burroi. Zagutzen duzute. Hau esaten da, parranderoa esaten duen baiti, baina aldi berean nik ere nahi parrandera. Gogoratzera. Abenduko egunak argituko du ilunak, ezagutzen dezute? Abenduan egunak luzatzen hasten da eta daukagun ordu bat jolasteko eta gutxiago lo egiteko. Adibidez, seme alabak batzutan zitura handiak lokatu bere aita eta bere gurasoak. Amarak dituenak horrela. Goxoki bat baldin maezuz gehiago meritu zuen, ematen gehiago. Beti nahi dugu gehiago. Jogatipiko ganduke zer egin. Ba, ematen niate bat eta du nahi ditut? Berro. Adiskide honekin orduan labur. Ezagutzen dezuten. Adiskide batekin zaudenean oso ondo pasatzen, orduak labur pasatzen. Zer gauza lan egin behar zuen. Eta azkena? Astoak mandoari belarri handi ezagutzen dezute. Zagutzen dezute? Adibidez, lagun batek esaten dio besteari isiltzeko, baina bestea ez da isiltzen.